Ez alda iritsiko momentu bat non teknologia horrek azkenean benetan sortzen dituen arriskuak geure iraunkortasuna bera arriskuan jartzen ote duten. Noiz egingo dugu galdera hori? Eta noiz parte hartuko du benetan gizarteak galdera horretan? Zientziarena sistema bada, horretaz idatzi dut, gaixorik dagoena. Gaixorik dago. Ez du ondo funtzionatzen, guztiz disfuntzionala da. Jaten ditu, jan beharko lituzken baliabideak baino gehiago, edo, hobeto esan, xahutzen dira. Neurri baten behintzat, ez dut esango eguneko egunean ez da gutxa horik ere, baina neurri batean bai. Artikulu zientifikoak argitaratu behar ditugulako, hori delako gure neurgailua, gauza guztietarako, finantziazioa lortzeko, promozioak lortzeko, lanbide bat aurkitzeko, eta bar. Tardan horrek posoitzen du sistema. Gero, interesak daude. Interes batzuk gainera oso nabarmenak dira eta adierazten dira proiektua finantzatzeko kontratuen bitartez, ez? Daude ere, agenda politikoan sartzen diren lehentasun ikerketari dagozkion lehentasunak, bueno, horiek ere eztabaidagarria direla. Modek ere badut eragina, ikerketa munduan gabiltzanok ditugun interesek ere jokatzen dute, ez? Azken batean, nortzu daude aholku organoetan gu. Zientziaren gaixotasun horrek ez dauzka bakarrik arazo iatrogenikoak, eh? Sortzen ditu ere gizarteari inpaktua egiten dioten arazoak ere. Zen ez dugu ere astu behar, moda horiek eta sistemaren baldintzatze horrek ere badakarrela uniformizazio bat. Azkenean trokel bat aplikatzen zaigu, ez? Eta arrisku bajuko ikerketa bat. Badakigu oportunismo horretan nola jokatu. Esango nuke, arauak, legeak, teknologia bat direla. Gauzak egiteko modu bat direla. Eta funtziona dezaketela ongi, edo funtziona dezaketela erdi ongi edo gaizki, ez da? Beste metafora batera dezakegu, esate baterako, arauak izan daitezke botikak bezala. Senda dezakete gaitz sozial bat, baina albo ondorioak ere izan ditzakete. Bai? Orduan, jurista asko konturatu ginen COVID-aren garaian, zein modu eskasean kudeatu genituen gure tresnak garai hartan. Eta nik uste dut konturatu garela, zuzenbideak ere horrelako erronka baten aurrean ikasi egin behar duela. Eta funtzionatu behar dugula, zientzia bat izango bagina bezala, hobetu egin behar ditugula gure tresnak, ebaluatu egin behar ditugula gure tresnak. Eta jokatu behar dugula, hobetze aldera modu zientifikoago batean. Hori guretzat oso ikasketa importantea izan zen, ze estres froga bat egin zitzaion sistema juridikoari. Hor badago defizit bat, botere publikoen aldetik, hartzen diren neurrien arrazoiak edo motiboak azaltzerak orduan, ez ziren azaldu. Osea, ez ziren azaldu, segurezki batzutan ez zegoelako azalpenik. Eta gero, zegoenean ere, hartze ziren erabakiak eta inorketzuen esatzen zergatik. Edo esaten baldin bazuen, arrazoi batzutan apur bat estrambotikoak ematen ziren. Ministroak adibidez erabaki zuenean etetea txertatzea, osea, marka batekin izan dako arrazoengatik, matematikoki frogatzen zen erabaki hura txarragoa zela. Txertatzen jarraitzea baino. Baina, duan, hori alde batetik, osea, bata, agintarien aldetik oso importantea dela hartzen diren erabakien azalpenak ematea. Eta horren erantzukizunari aurre egitea. Eta bigarrena, zientzialari begira, nik ez dakit honi buruz beregarrian hitzen genuen, baina nik oso argi daukat, erabakiak ez direla zientzialarienak. Hau da, gu ez gara nor erabaki bat hartzeko. Zientzialariek ez dauka erantzukizun hori, erabaki hori botere publikoei dagokie.
bai adimen artifizialak eta bai aurretik bioteknologia produktuek ere eskatzen dute ikeragarrizko inbertsioa. Eta arrisku handiko abenturak izaten dira. Hori horrela, erraza da ulertzen, finantziamendua lortzeko, horre investimendu bat egiteko, horrelako marketing operazio handiak behar direla aurretik. Claro, horren aurrean nola jokatu behar dugun, ez? Eta horren aurrean ikusten dut lasai eta patxadas jokatu behar dugula, urduri jarri gabe, jende oso urduri jarri da ChatGPT-rekin, ez? Ez gaitezen urduri jarri, baina hasi gaitezen pentsatzen, hau nola arautu behar dugun, honen erabila nola arautu behar dugun, zelako neurriak hartu behar ditugun, hemen ondasun asko daude jokoan. Claro, adibidez, ezagutzaren propietatea edo jabegoa oso importantea da. Tentazio izan daiteke, ez, debeka ezagun, ez. Hori ez, beti egongo dira, hoiek sortu, garatu eta erabiliko dituztenak. Egin behar duzuna da, horren alde onak baliatu eta horren alde txarra kontrolatu. Beti egongo da tentzio bat, ez da inoiz izango perfecto. Giza adimena aldatzen ari bagara, geure burua ikusteko, geure bizia bizitzeko modua errotik, ikuspegi radikal batetik aldatzen ari bagara, alditugu galdera sakonagoak egin behar. Bai? Zein puntutaraino interesatzen zaigu teknologia hau, zein puntutaraino pres gaude aldaketa horri aurre egiteko, zein erritmotan egin behar dugu hori. Bai? Orduan, badaude, ikuspegi kritikoak esaten dutenak arriskuen kudeaketa ez dela nahikoa. Egin behar dela, benetan, gizartearen implikazio eta galdeketa handiago bat. Bai? Non gizarteak, erabaki horietan, gizartea bera aldatuko duten teknologia hauek, hau gertatzen ari da, baina gero eta modu sakonago batean gertatzen ari da historian zehar, gizarteak nola parte hartu behar du eztabaida publiko horretan? Zenena da erabakia. Politika zientifikoak nork erabakitzen ditu. Adituen kontua izan behar du lehen aipatu dugu gai honek. Edo gizarteari beste modu batera galdetu behar diogu. Bai? Guztut, benetan, urgentea dela. Gizartearen implikazioa politika zientifiko. Gaurra, urgentea dela. Nik izango nuke hor badaukagula aurretiazko gogo bat, gizarte bezala, eta hau progresoaren idea famatua da, ba, teknologiak onartzeko. Moldatuko gara, adaptatuko gara, albo ondori horiek absorbituko ditugu, baina ikeragarri gustatzen zaizkigu gatxeto berria, ikeragarri gustatzen zaigu teknologia berria, ez? Hanik uste dut badagoela, geure gizartearen fondo bat esaten duena, geure ongizatea eta geure progresoa teknologiaren baitan dagoela. Eta beti egiten dugu teknologiaren aldeko apostua. Bai? Ez alda iritsiko momentu bat non teknologia horrek azkenean benetan sortzen dituen arriskuak geure iraunkortasuna bera arriskuan jartzen ote duten. Noiz egingo dugu galdera hori? Eta noiz parte hartuko du benetan gizarteak galdera horretan? Nik ez dut ikuspegi berdina gai hauei buruz. Ehuneko ehunean behintzatez, batetik, egia da gizarteak parte hartu behar duela erabakietan dudarik ez dago. Galdetu behar zaiola, kontua da nola galdetu behar zaio, nia zuzen galdetu behar zaio ala zeharka, bada bere ordezkarien bitartez. Hemen, azken batean demokraziaren kontzeptua hor dago jokoan, ez? Baina hor erronka da, benetan gizarteak erabakiak har ditzake ez dakien gauza bati buruz. Gizarteari galdetzerakoan, nolabait bermatu behar duzu, hori, kultura zientifiko minimo bat, herritarren artean, eta hori bermatzea oso zaila da. Eta bestetik, ez dagoela modu objektiborik baloratzeko onurak eta kalteak nola neurtu behar dituzun, kasu bakoitza. Nere galdera da, ez bakarrik nola hartzen ditugun erabakiak, baita ze galdera egiten ditugun. Ze teknologia
politikoa da. Makinek ideologia dute. Eta hori jendeak ez daki. Aurre iritzi bat dago aldekoa. Eta jendean jakin behar du teknologia berriak implementatzen direnean, horrek adopzio pauta batzuk jarraitzen dituela eta modu askotara egin daitekeela eta hori erabakimena behar dugu. Oso zaila da, baina gure teknopolis honetan gizarteak erabakiak hartzeko moduak behar ditu.